Cocha.info. Lingua navarrona, euskara. Lingua navarrona, euskara. Berdintasuna. Alegia, ezin diragon lehen eta bigarren mailako herritarrak. Guk esan izan dugu, herritar guztiek eskubide berdinak dituztela, eta ezin dela egon hizkuntzaren gatiko bereizkeriarik. Tamalez, Nafarroan, atzo, 31 urte bete zuen lege batek, non, berdintasunarekin apurtzen duen. Iruditzen zaigu badela garaia, herritar guztiek eskubide berdinak izateko, eta orain dela urte eta erdi, Iruñan, bide eman euskarari esan genuen, esan genion gobernuari, erabaki ausartak hartzen dituenean, gu kalean egongo garela babesten. Egia da, hartu dute zerrenda bakarrarekin erabaki ausarta. Eta guk esan bezala hitz eman genien, guk babestuko ditugula erabaki horiek. Oso aurrerapen esango nukela xumeak egiten ari da gobernu honek, eta hala ere, ba, PP, UPN eta PSNek beti kontra agertzen direla, ba, urrats txikiak, ba, eragozpena jartzen aurrera jotzeko. Orduan, ba, behin berriro ere atera behar gara euskararen defentsan. Herritarrok aspaldi esan genuela, Nafarroan aldaketa behar genuela, Nafarroan berdintasunean bizi nahi dugula, eta egun, oraindik ere, euskaldunon hizkuntza eskubideak zapalduak eta orratuak diren momentu honetan, uste dugu kalera ateratzeko ordua dela, berdintasunaren alde egitearen alde atera gara, justizia sozialaren alde, demokraziaren alde, azken finean, bai gazteladun elebakarrek, bai euskaldunok, elebidunak garen euskaldunok ere, berdintasunean eskubide berberekin bizi nahi dugulako Nafarroan, eta ez dugulako jarraitu nahi izaten bigarren mailako herritarrak, ez? Bueno, argi dago hemen euskaren alde gaudela, baina gero nik uste hemen funtsioan beste garrantzizko elementu bat dagoela, eta dia ia elementu oinarrizko elementu demokratikoak ezartzen dien gizarte honetan, edo aldiz eta gaur pasatzen den bezala ia oraindikan diskriminazio bat mantentzen den euskaldunekiko, ez? Eta hori da batez ere gaurko leloa, batez ere oinarrizko elementuen defensa, ez, demokratikoak eta oinarrizkoak. LAB sindikatu bat denean ere azpimarratu nahi dugu, ba, langileon eskubideak defendatu behar ditugula, oso garrantzitsua da, eta amaitzeko ere ikusi behar da nola ja batxarrek ere erabaki du, ba, zerrenda bakarra, ba, bestea, ez? Horregatik eskatzen dioguna izkerda eskerrari da bantxutea Nafarroako gizartea, anitza den gizartea, eta kalea bete dugula, eta parlamentuan bat egitea benetan gizarteak eskatzen duenarekin. Sortzenetik pentsatzen dugu hezkuntzan azkenaldi honetan egindako erasoei aurka eta egiteko lehenago gobernutik etortzen ziren eraso horiek orain auzitegietatik, eraso horien aurka euskarak ofizialtasunaren babesa behar duela, eta babes horrekin eraso asko edo gutxituko liratekelako. Bai hezkuntza arloan eta bai euskararen beste arlo guztietan ere. Dakizkigun hizkuntzetatik batean lan egiteko aukera kendu nahi digute, bestea jakiteagatik. Horregatik, gaur berriro ere zerrenda bakarra aldarrikatu nahi dugu, denok berdintasunean jokatzeko. Egin ezazue benetan justiziaren alde, egin ezazue benetan oreka sozialaren alde, eta horretarako amaiera eman gezaiozue herritarren arteko bereizkeriak ahalbidetzen dituen legeari. Euskaldun guztiei eskubideak aitortuko dizkien lege berria onartu. Eta zalantzarik ez izan, orduan ere hemen egongo garela, edo erekinaren barruan, edo kanpoan, edo kalean, edo behar den tokian, babesa agertzen. Bide eman iezaiozue euskarari berdintasunaren alde. Mila esker. Ciao, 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 ciao.